Nun agertzen diren, hemen gainetik ikusi prensatik jarraitu duen batek, pentsatu dezaket, danak agertu dira zulo baten, o kajoi baten, edo pilatuta, edo ez da nondik inora egia. Agertzen dira gutxienez 20 leku desberdinetan. Batez ere hemen barruan daude bi sektor, 5. da 6. sektorea esaten zaienean, bata da Pompeia Baletika Endomusa, eta zehat hor agertzen dira latinezkoak, hieroglifikoak, marrazkiak, eta euskarazkorik ez, bat ero bi dudatu euskara dutean ez, baina ez da agertzen. 6. berez agertzen dira euskarazko hori bat pieza, eguneroko eta tematika desberdina da. Beheko zenbat eta sakonago, behian ez da kristaurik agertzen, tematika kristaurik ez, eta gainek gora bakoan bai. Eta pieza kristauetan ikusten da eliza giro, evangelizazio giro, lehengo erlijio giro, judeo-kristaua izenak, ezera dira, hebreoak dira gehienak, eta jabe agertzen da jangoen ordez, da ikusiko ditugu zenbat. Eta kanpoan ere, arrezetik kanpora ere agertzen dira piezak bai latinezkoak eta euskarazkoak ere bai. Batez ere hemen 32. sektorea hor punteroa dauden inguruan agertzen dira batzuk, eta hemen beheko zelai edo gaur egun zorroak zirenetan ere banaka batzuk agertzen dira. Beraz, hainbat lekutan agertzen dira. Esan dudana, euskarriak dira danetik, gehiena dira zeramika, baina baita ezurrean agertzen dira 20 bat, adreilu gorrean ere bai, eta beiran egindako banaka batzuk bai. Hemen dut 2006ko ekainaren 15ean egin zen presentazioa, publikoa zera, danok igual gogoan euko duzu. ¿Se presenta como un descubrimiento arqueológico? 2006koan presentatu ziren, Enrique Kenerzana, Eliseo Gilbera eta Joaquin Gorrotxategi, katedratikoa, prentsaren aurrean aurkikuntzak agertzen, euskerazkoak egun horretan, aste bete lehenago aurkeztu ziren latinezkoak. Eta, hemen entzungo duzue, orduko audio bat, nola presentatu zuen Joaquin Gorrotxategik zera. El catedrático de lingüística europea Joaquín Gorrotxategi. Geure ata zuta. Geure ata zuta. Bien, me parece que recoge, me parece a mí, que recoge el saludo de los cristianos, ¿no? Nuestro Padre, Dios en nosotros. Nosotros. Él mismo explica el motivo de su combate. Nuestro objetivo principal hoy era precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que han aparecido unas leyendas escritas sobre material cerámico, básicamente, aunque también hay vidrio y hay huesos, con leyendas en vasco antiguo. A falta de una precisión en la cronología, esto siempre hay que tenerlo aquí en la cabeza, podemos fechar el material como en la antigüedad tardía, es decir, vale decir en principio desde el 3. hasta el 6. Bueno. Hori da adierazpena, eta handik gutxira, dena dela, nola zalantza batzuk dauden, eta, konprobazioak eta egin behar diren eta badago alako isilpekotasun hitzarmen bat, gauza ez da zertu, gehiegi aireratu, konprobazioak egin arte, baina printzipioz ez dago inolako zalantzarik. Ikusi duzu nolako kontundentziak egin esaten duen Gorrotxategik benetazkoak direla. Ez dago zerik zalantza handirik.